Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Ikasleak Edelbibes Digital Plusen nola erregistratu eta nola sartu ikusiko dugu bideo honetan. Lehenik eta behin, webikoitza.edelbibesdigitalplus.com helbidera sartu behar da. Aurrez erregistratuta bazaude, saioa hasi dezakezu Edelbibes Digital, Microsoft, Google edo Polk kontuarekin. Bestela, egin klik erregistratu hemen botoian. Irekiko den leiho berrian, polpen bidez erregistratzeko prozesua agertuko da. Egin klik ikaslea botoian erregistro prozesuarekin jarraitzeko. Googleeko edo Microsofteko erabiltzailearekin egitea aukeratu dezakezu. Kasu honetan, helbide elektronikoarekin erregistroa nola egiten den ikusiko dugu. Horretarako, 14 urte baino gutxiago dituzun adierazi behar duzu. Helbide elektronikoa idatzi, eta jarraitu botoian klik egin behar duzu. Lehenengo urratsa pasahitz seguru bat idaztea da. Ikur bat, letra larri bat, letra C bat eta zenbaki bat izan behar ditu. Ondoren, baieztatu egiten da. Gero, nahi duzunean aldatu daiteke erabiltzailearen profilean. Onartu pribatutasun baldintzak eta datuak, eta egin klik jarraitu botoian. Bigarren urratsa ikaslearen izen abizenak idaztea eta jarraitu botoian klik egitea da. Hirugarren urratsean, amaren, aitaren edo legezko tutorearen datuak adierazten dira, eta pertsona horren helbide elektronikoa. Ondoren, egin klik jarraitu botoian. Erregistro hori amaitu ondoren, dagokion liburu digitalaren lizentzia aktibatu behar da. Beti ere ikaslearen liburuari lotutakoa. Idatzi liburuaren kodea, egin klik aktibatu botoian eta zuzenean, lizentzia horri lotutako liburu digitala agertuko zaizu zure liburutegian. Prozesua amaitu ondoren, Edelbibes Digital Plus plataformaren interfazea agertuko da. Bertan, ikaslea ikastalde batera lot daiteke eta liburu gehiago gehitu. Hurrengo tutorialera arte.